zen. Hortika, gure ametxetako etxea. Idazlea, Aimar Olaskoa. Musika, Jean-Louis Arruz. Gipuzkoako Foru Aldundiaren babesarekin. Ikusiko duzu Idoia, etxea zoragarria da. Bai, baina ez dakit. Etxe inteligente bat, pixkat arraroa iruditzen zait. Arraroa alaztana, etorkizuna da Idoia, etorkizuna. Guk ez dugu ezer egin beharrik, konputagailuak egiten du guztia. Ez dakit oituko naizen, Peio. Zin egiten dizut Mitia, kostatuko zaizu. Begira, hori da. Ez alda etxe zoragarria? Wow! Esan dizut Idoia, gure ametxetako etxea da. Lorategia oso ederra da. Eta piztina eta guztitu. Eta honera da, ez dugula ezertaz arduratu behar. Dena konputagailuaren kontu. Loreak ureztatu, piztina garbitu. Beno, iritsi gara. Ikusten duzuenez etxea oso handia da. Argia barra, eta gainera guztiz dekoratuta. Nahi izan ezkero gaur bertan etorri zaitezkete bizitzera. Filmetan ikusten den etxe horietako bat dirudi. 4 logela, 2 bainugela, egongela, sukaldea, garajea, gimnasioa, sauna, piztina, lorategia. Guzti hori badakigu, Martin. Ez duzu dena behin da berriro errepikatu beharrik. Saltzaile guztiak berdinak zarete. Baina ez dira beti honelako etxeak saltzen, amigo. Pello, Idoia, norbait aurkeztu nahi dizuet. Egunon, Filip? Egunon, Ibaizabal jauna. Baina zer da hori? Nondik atera da hots hori? Ez dizutu emakumea, etxea da. Izugarria, ez da? Baina etzen idan esan hitz egiten zuenik. Bai, hitz egiten du, baina ez hori bakarrik. Etxeko egin behar eta ardura guztiak programa informatiko batean integratuta daude. Filip da hoiek zuzendu eta gauzatzen dituena. Eskatu besterik ez duzu egin behar. Neskame robotiko bat izatea bezala? Hori baino askoz gehiago da. Etxea bera da, Filip. Leku guztietan dago. Jainkoa bezala? Momentu oro leku guztietan. Antzeko zerbait, bai. Erakustalditxo bat egingo dizuet. Filip, itxiateak. Ikusten duzuenez, segurtasuna erabatekoa da. Filipen baimenik gabe ezin da etxe honetan inor sartu. Utzi niri orain, Martin. Filip, zera nahi nuke? Egongelako pertsiana istea. Telebista piztea. Eta garagardoz bat zerbitzatzea. Uste dut oraingoz garagardoazuk zauk hartu beharko duzula. Baina hala ere, Oskailuan zenbat garagardo dauden jakiteko programatuta dago. Falta bat dira, interneten bidez hipermerkatura deitu eta garagardo botilen eskaria gauzatu dezake. Beraz, nahi ezkero, etxe honetan etzaizue inoiz garagardo utzik faltako. Garagardoarena etzaitain interesgarria iruditzen. Neri urberoko baino apartsuak gustatzen zaizkit. Makina honek arratsaldero horrelako bainu bat prestatzen badit, konbentzitu nauzuela uste dut. Nahi dituzu baino guztiak prestatuko ditut zuretzat, Andrea. Mil esker, Filip. Zure esanetara, Andrea. Mesedez, deitu Idoia. Bena izain zaharra ere? Maitea, makina bata. Ez dut uste... Zure esanetara, Idoia. Laranjazuko bikaina, Filip. Mil esker, jauna. Barkatu, Filip, zuzendariarekin dudan bilera 11etan da, ez da? 11:30, jauna. Hau burua. Eskerrak makina bat zaren, Filip. Zuri ez ezkizu gauzak neri bezala ahaztuko. Egun hor, Metia. Zer modoz egin duzulo? Ez oso ondo. Asko kosta zitzaidan Bart lo hartzea. Ez dakit. Etxe hau pixkat arraro egiten zait. Zera, badakizu. Zer, Filip? Entzun egingo dizu. Ez dakit, baina etengabe guri begira dagoela pentsatze hutsak. Baina Maitia, makina bat besterik ez da. Ez duzu zertan kezkatu, ez da, Filip? Ez jauna, Idoiak ez du zertan kezkatu. Bere esanetara nago hemen. Baina zure izenaz deitzen dizuta. Lasai, Maitia, Filip guri laguntzeko dago hemen. Esnatu naizenerako, arropazekin guztia garbituta zegoen. Eta gainera, nik eskatu gabe, NBA-ko partidua grabatu du niretzat. Txikitatik ezagutuko banindu bezala da. Agian arrazoi duzu. Lehen gaua besterik ez da izan. Oitzea izango da kontua. Horixe baietz, Maitia.
orain lanera joan beharra daukat. Beno, ondo pasa eguna. Eta ez Philip gehiagin mareatu. Ze baino goxoa. Bainoa zure gustakoa izan. Bai, Filip, mil esker. Primeran dago. Bere gorputza pixkanaka zartzen ari da eta honelako bainoen gaztetu egiten daute. Itxura paregabea duzu, Idoia. Oso ederra zara oraindik. Zer esan duzu? Filip, zer esan duzu? Filip, horra zaude! Gabon, Laztana. Bazen gara, ja, ez da? 2 ordu daramatzat zure zai. Barkatu, maitia. Badakizu, lehenengo eguna lan berrian eta... Telefonoz deitu besterik etzen nuen. Baina 1000 aldiz deitu dut eta... Beti komunikatzen ematen zuen. Nola komunikatzen? Ez dut inorekin hitz egin eta. Izorratuta egongo da. Lasai, maitia. Bihar konponduko dugu. Eskerrak etorri zaren. Urduritzen hasian nintzen. Zerbait gertatu alda. Ez, beno, ez dakit. Zerbait arraroa gertatu zait. Agian ez du garrantzirik, baina egia esan izutu egin naiz. Lehen, bainoa hartzen ari nintzela, etxeak oso ederra naizela esan dit. Oso ederra zara. Bai, itxura paregabea dudala eta oso ederra naizela. Beno, ez zaitein larria iruditzen. Baina zuk esan duzu lehen, Peio. Makina bata. Ezin ditu horrelako gauzak pentsatu. Agian horrelakoak esateko programatuta dago. Emakumeekin atsegina izateko edo. Ez dakit, baina oso arraroa iruditzen zait. Beno, nahi baduzu bihar Martini dituko diot zera hau normala den galdetzeko. Eta orain, etorri hona, maitia. Txorakeriengatik eskatzen zara. Bai, arrazoi duzu. Noski arrazoi dudala. Badakizu, ze egingo dugun? Zer? Etxea estrenatu. Edo besan, oea. Nahi duzunean badakizu nila saitzen. Maitagarria zara. Maitagarria? Tigur bana, aizu. Maite zaitu, Idoia. Maite zaitu, Peio. Idoia, nirea izango zara. Idoia, zu eta ni bio bat eginda. Egunon, Filip. Egunon, jauna. Urberoa, mesedez? Ura beroegidago. Filip, oztura apur bat, beroegidago. Kizkaltzen ari nahi. Filip! Mesedez, ura beroegidago. Filip! Kizkaltzen ari nahi. Idoia! Idoia! Lagundu, mesedez! ¡Ah! ¡Feliz! ¡Feliz, Mercedes! ¡Señor! Peio! Peio! Erantzun, Mercedes! Dagoeneko ez dizu entzuten. Puta kumea! Zer egin diozu? Orain bakarrik gaude, Idoia, zu eta ni. Baina zergatik? Zergatik? Oztopo bat besterik etzen. Oztopo bat? Baina norentzat? Zertarako? Gubiontzat. Zer? Erotuta zaude. Maite zaitut, Idoia. Maitatu. Baina etxe bat zara. Konputagailu bat. Elkarrekin biziko gara betiko. Ez! Inolaz ere! Puta kumea! Etxita dago! Irekiatea! Utzi jaten! Ezin duzu ies egin,
Etxeko irteera guztiak itxita daude. Mesedez lagundu! Nire senarra dute! Lagundu! Kristalak blindatu behar dira alferrik ari zara. Lagundu! Eta ez dizu inork entzungo. Etxea insonorizatu bat dago. Mesedez ez. Utzi joate. Ezin dut, zutaz maite gindutanago. Telefonoa. Polizia! Polizia! Ez du inork erantzungo. Deskonektatu egin dut. Putakumea! Honek amesgaizto bat izan behar du. Amesgaizto bat. Orain nire azara gitu ja. Ezin dagia izan. Eta zune garrik egin. Ni beti izango naiz zurekin. Ni zurekin, eta zu nirekin. Biok bat eginda. Esnatu idoia, gozatzeko garaia da. Baldakizu ze egunten. Gure urte hurrena da. Urte bete daramagu elkarrekin, gure ametsetako etxe honetan. Oh, Filip, maitagarria zara. Maite zaitut idoia. Nik ere bai, Filip. Asko maite zaitut. Zuzendaria olatz Beobide. Peio Artetxe. Idoia Sagartzazu. Martin Mendizabal. Filip Iñaki Beraetxe. Rek grabaketa etxearen ekoizpena. Maite zaitut.